gatozenez! Gabon! Gabon eta ongi etorri gurera, ongi etorri kontrako estarrira. Zer modu zarete? Bueno, ikusten duzuenez, oporretatik bueltan Euskal Telebista erabat berrituta dator. Zuekin aurtengo denboraldiko aurpegi berria sekula ikusi gabea, Angel Alkain! Gabon, Xabier Euskitze! Aurpegi berria baitare ez guatzen, Zein baino zein berriagoak? Zinilok ere egiteko goguekin. Bai horixe, bai Goguak agala? Amorratzen agok. Bueno, bai, arki. Amorratzen agok. Idakak suertea, Xabier. Nik? Bai. Berze nekin lanen. Justan, boiz. Suertea zergatik, lana dudalako ala Nekin aitzea, irekin gai bote. Eta ik esaten aldia egon? Bai, nire esaten. Ara, Alkain. Hemen, etxe honetan, telebistan, hola, distira pixka bateko lana egiten neurekin hasi nintzen. Ara? Sorginela datzen? Baina bota. Hori ala duk. Haren ondoren, 8, 10, dozena bat urte, niri luze egin zaidak behintzat. Niri imitazioetatik bizi izan naiz. Afari miserable bat ere ordaindu gabe. Bota beralde gafaiana, dios! Eta oin berriz ere nire magalera ator. Nire magalera? Alare, lasai hor naiz, ez gatuk bakarrik gatukota. Ara? Ez fitxaje ehar bat egin diau kontrako estarrian. Bai hoxe, Sardailla Galartza! Ladix? Ez Iker Galartza! Iker Galartza! Epa! Gabon, Galartza! Gabon, amizketa! Alkain. Hau, erdaraz aritu duko, azkenengo urteetan, bai semanitan, hau, une honetan prestatuta aldago euskaraz lan egiteko. Iongo ez dukoa. Bere atxak, erdeaz etzekik eta. Ez diakingo gainera. Apa, Galartza. Epa. Euskaraz eta zer moduz moldatzen naiz? Ondo, bida, ikusi, Gabon guztioi, ongi etorri kontrako estarrira. Ondo. Eta ulertu eta zer moduz? Ondo. Bai. Moldatzea gaiz, bai. Horrela ondo edo mantxoxeago nahiago? Mantxoxeago ez aldaba hau, ordu erdiko programa. Ta hasta algara zeuzetan bestela, txerri gantxiletik bezala, txitxili jarriko antxizteketan. Bueno, Galartza. Gorriak ikusitako, haize, Gorriak, nun. Nun? Zabaiz guatzen? Gorriak, bai. Bueno, ikustak eta ulertuko duk. Hola, venía a renovar el condón de mi cartera. Déjamelo ver. Vaya, lo tiene usted caducado y desde hace 3 años. Ya sabe cómo es esto. Lo dejas siempre para otro día y al final se te pasa. Claro, como no lo usas, pues casi se te olvida que lo tienes. Ez zaiz erkibili. Galartza, atxu ondo, Oindana bukatuek. Bai? Bai. Seitu nigerrik jok aldia. ETV 2-en, ETV baten aitzi. Ez diat esango eunero jotze dugu. Eunero xamar joko duk, ikusiko. Bastante maiz. Guztua igualibiliko batu gordun. Bazterra baldima da ere. Halare, azken momentuko fitxaje atendia, Xabier. Bai. Beste bat? Hone Florentino baino gehiago bastetxeik, Baldago hain beste. Baziok, gutzako baziok, bai. Sardailla Plazaola! Jon Plazaola! Epa, zemuzio! Hau, urretxu da? Hoixe, Plazaola. Pega bakarra, gainontzia, maju, Ez, hobeto, astea zuko izatea, zera. Plazaola fitxaje harrek. Eta honek zein behar dugunek? Honek... Ekarri behar digu? Bai, honek kontrolatuko izkik kompetentziko guztik. Haudek ordenagailu bat. Macintosha, gure Macintosha Plazaola izan. Oina. Macintosh. Eta, Apple. Jarri behar diegu, eseri behar diegu. Apple. Hainbeste kontrolatzen baldin baduk Plazaola. Zer da gure kompetentzia, gure ordu honetan beste kateetan ikus daitekeena? Ointxe bertan, esan beharra dauna da, ez dela berdina, itxun sorteoan kontra itea ez, itxun sorteon kontra itzea, edo adibidez, bain, La Sextan botatzen nahi dan, Wyomingen kontra itzea, 4on, lo sabe, no lo sabe ikusten egea, interekonomian zea beste katuana. El Kaskabel. Ez, Kaskabel ez, bestia. Doraemon. Doraemon, zean. Eta gero, beste Boing edo olakortan, Klan edo hortan, igual, Bob Esponja jongoa, eta esploran, adibidez, cuerpos embarazosos y gordos. Bai, baina, zein da, zein da, une honetan, arrakastaz lepo dabilena, audientziaz gainezka dabilena, gure aurkaririk gorrena. Zein izorretu behar dugu, Wyoming.
Pentsatzen. Zalantzaipe, Wyoming. Pentsatzen, Wyoming. Ona du. Bai, tirante hori. Gustatzen zaira. Zatar samarra. Utziko aldia zu ez da zesten Wyoming. A ver, cámara. Jarri. Wyoming, tirantes. Atxo ondo, Hemendik aurrea txolua bukatu zaik. Erdera esan guztiot, erdera. Gai ulertzeko. Prepárate. Tirantes, a partir de ahora, con Kontrako Estarri, tienes fiesta. Tienes fiesta roja, jai gorreia. Oidek, Plaza Ola, Euskitze, Galartza, y los cuatro te vamos a joder. Supermanek Kryptonita izan zuen, Batmanek Joker, Garaikotxeak Artzailuz, eta ik Kontrako Estarri jaukiko dak hemendikan aurrea. Gauzak alaxe izaten ditu. Zengoiu ba. Ez da zeinik. Berak ere aurretik beste batzuk zapaldu eta izorratu zitien, eta guk ez zaukagu zapaltzea beste erremediorik Wyoming, baina estimatzen haugu eta eutsi goiari. Animo. Lagunok, hause duzue, Kontrako Estarria! Kontrako Estarrian albistei astindu bat eman nahi diegu egunero, aurrez, jakina, gaur egun albistegia arretaz ikusi eta entzun dugu, ondo, hartzak ondo, baina, jaun Andreok, Kontrako Estarrian egungo arazoen berri izateaz gain, irtenbideak ere eman nahi ditugu, ez alda ala, Platz? Bai, alaxetek, Xavier, soluzioak emateko gaudegu hemen, eta eman behar. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan, azken langabezia datuen arabera, 1.514 pertsona gehiago lanik gabe geratu dira. Ondorioz guztira, 163.107 dira jada. Baduk zerbait, datu hau jakina da, bai, baina esan bezala, Kontrako Estarrian zerbitzu publikoa izanik, irtenbideak bilatzeko grinak mugitzen gaitu, eta horretarako, ekonomian nazioartean ezaguna den aditu batekin hitz egingo dugu. Alaxedek, Xavier! Bai, gurekin Santiago Niño Becerra, ekonomilari espainiarra eta Ramon Llull Unibertsitateko katedraduna. Aurrera! Ikierri ondo aizute, ikierri ondo. Ez aldo esan Niño Becerra zetorrela. Ez Niño eta ez Becerra. Ez, Josemai, olasa, astina honi. Bueno, Josemai. Hare, esantziak zintzula etorri eta tortzeko. Xeriai. Ikierri ondo aizute. Oso ondo aizute, Xavier. Ikierri. Hala, ikierri daitezu. Ba, ikierri. Gaur astea juk, No jodas. Hala, ikierri ondo aizute. Ondo ze ikusten nik. Mea konstruziones eta ikusten nik. Mea konstruziones. Ikierri, politia. Jose Mari, ik baldagin orden Niño Becerra. Niño Becerra... Becerra bazezkagu basarri baino. Zindu ba. Bueno, hortxe, ikusten egean hori. Ikusten ez du? Meka, ben. Niño Becerra? Meka, ben dio. Hau, niño ezpeg, Hau ikierri itxuz, Vale, argazkia baino ezpeg. Becerra politiago bazezkan nik, kuño. Dios, anizan hemen dik. Vale, Josemai. Oi, txusetia. Seri, Eserra di lasai. Bainatu gabe, etorri alaiz gaur ala. Bainatu gabe etxia, bai. Gaur ez ez etorri, Javier, zenbuzipu jaundu. Aizai da. Ikierri eginin. Sosno, ikierri eginin. Ikusi nian, bai. Xavier eta nore, ikierri zitxon hortan, Elena ikaso itak, baino ikierri hon hartu dini. Elena zein depa? Rekupetala ez, ondo laiz, bai. Aritzai da, sendatzen. Ai, alaiz, bueno. Ipurkien txorra. Posten, ikierri ondo izate, bai, ondo. Eseria, Jose Mari, lasai. Bueno, Jose Mari, ik baldakik ezer ekonomiari buruz. Alegia, baldakik esate baterako zer den nazioarte komunitate funtsa. FMI zer den baldakik? Jakin guztipa, bai. Gauera juten honi oia, eta hoi etzeiat FMI. Eta zen, aitzek? 40 principales. Oño. 40 principales. Ikierri, oso politia, 40 principales. Bazior gabesti arrasku. Ikierri, bombo trago. Bai. Revoltosa. Te quiero revoltosa. Ikierri, politia. Baina, oita mabigarreneako ja lo seko behatzen hau. Black. Jose Mari, ni eninduan FM frekuentzia modulatu azari FMIz baizik. Berdin zaio. Ik ezagutzen alduk, baldakin orden Christine Lagarde. Jain guztipa. Christine Lagarde Andrea, baldakin orden. Crispin. Ez, Christine Lagarde Andrea. Ikierri, egoi. Fotografin bat egozalda. Eitu, hortxe agazu.
Oño, abaldeu. Oizter da, Kristina, arra, emia, ozer degoi. Emako. Horre, etzeko gutxizegak, etzeko gutxizegak horra, dios. Izena bintzat, emak guiena. Esti ikusten ba. Ez, etxekipa, a ver. A ver, León! Ze León. León! Bueno, adiós. León Albeniz, Iruntxi Berri. Iruntxi Berri. Mito kontrako viviente, estarria. mito, alabado sea el Vale. señor. Mito viviente, Mariano Aro koñetu, Aba, venga. León, aba, Iruntxi Berri. Dios, hau zautzalde. León, zautzalde. Zartxamarra igual, ez? Zuretzat zar xamarra, Leon? Bai. Ile zuri xamarra ikusti dut nik horri. Berezian 2000 anuntzio, ematen du, hemen kaskazuri askoziak hemen, Bai, FMQ, FM. Horreta principales eta horra zauteko. Kantante horro. Oso ona ikiari honan da. Jose Mari. Bai. Arira. Honek ze ikusi dauka, ze lotura dauka ekonomiarekin. Bueno, ekonomia ikiariak. Ekonomia nasaunik epa, ekonomia ni alde natxok. Ekonomian alde natxok. Alde. Ekonomiaren alde. Ba, serioek, Alde. eko zasten dian hitz guztiak, ikarri serio juk. Ekonomato eta ekografia eta ekologia eta oikin kontuz bile, Cuidao, hoi gauza serio juk, ekonomia serio, Itxurri? Bueno, eta ekonomia hitz egiteko zertarako deitu dugu Ba, por ejemplo, ekonomia, ni esango dit, ekonomia, Iritsi Berri ni kontratatzeiat, aizkoaga nun eman behar dian jagiteko. Eta ez palakentzeko. Ez palakentzeko eta Ai. kontratatu teia. Kontratatu. Eta horrek ze lotura du ekonomiarekin. Demonstrazioa. No tiek. Meka, llevate Hau betorri nora gaiz. doa, hau nora doa gizan. Nes, jos, Leon. Leon. Semai. Jose Mari! Ni no geldik egongo. Honen merkatze bat imazia nik da atzetik. Da, eosin gauzaide. Hemen, semai. Tak. Bai berria dugu, mesedez, ez hasi hemen. Hau, ze euro, mindegi egarri zen. Dios. Hemen guapo josko zeo, Normandia dio. Merkatzian. Hemen kaben, dio. Hemen eskontzieta. Dios. Hemen. Jose Mai! Etxia jorti! Heizteko horti! Erre dio. Iruntxi Berri giltzak mai gainera bota baldin baditu ez du gauza honik. Bai, Jose Maik, minutu baten baietz, maie. Venga, Vale. Jose Mai! Mai hau lehen biziko gauza duela mai honek! Entxiko ala izatea! Ikian ondo pauta, karri. Bien, Semai. Dios, León. Endoia, banitxea. Jose Mai. Aizia. Eta guke. Kontra Kostarritik, kontra emukila nahi dela, hostia. Venga, a ver, bueno. Entxiko alaiz, Jose Mai. Bueno, ekonomia. Baina, Ekonomia egin nuen. ez diat ezer ulertzen, ze lotura dauka honek ekonomiarekin? Ekonomia lotura izango zipa. Ikiarri jagoi. Xavier, nik honek ez palak eta jasotzen zizkietena nik zenbat patze zioat honi. Nik kontratatzea eta zenbat patze zioat honi. Zenbat ordein Nalo zen? egiteati. Batez. Batez. Baba ondo atxezue. De balde? De balde. Pero, ez errez, de balde. Ez zeatik, ekonomian alde naholako. Alde. Tito ez. I eure ekonomiaren aldeago. Ondo aiez, bai, ondo bai, aiez. bai, eurearen No, aparte ere esatei, danentzako komeni baita bi. Esperto eta ze esatei. Esperto, ekonomia ez da egitenako, ik ze esatei. Crear empleo, mierda, crear empleo o diru apau. Crear empleo o diru apau. Hortziok, ni zeiteit, airi kaso egin. Nik airi. Crear empleo. Crear empleo. Baina ez ordaindu gabe, Hoi beste kontu badek! Nik crear empleo itek! Diru apa, hoi beste kontu badek! Dios, hoitek diru, Dios! Aik esatele! Crear empleo! Niko iteit! Etorri beste bat! Diru apatzea! Vale, oantxe esan berri dugu. Euskal Autonomia Erkidegon, 177.107. Langabetu gehiago darela. Ba, egun da? 177.107. Hoi zenbada? Nola, zenbadan? 177.107. Egun da? 177.107. Egun da eta, bai, 167.000, Bai, Oizte zerre!
ointzako lanaina ni batzeka paserren. Etorri gila dene, etorri gila, ba. Denak igeldora. Aurrena arrobetan bainatu guatu da, garregin. Ikierri jezego goi, ikierri jezego goi. Dutxatane, aurregarra. Elkanik edan harrita, roda baino eta igurun dazkadula. Etorri, Xabier, etorri, Jo lana bazeo, kolonia botata. Kolonia, ba, igiri kolonia botatzen. Eta koneko hartuta irien botata, oidan, oidan aitezki dugu. Leon, honi berari ere bota jozu kolonia pixka bat. Bai. Botatzen ni balondan di ikiari, botatzen, balondan di. Hau, Brumel, iritsi berri Brumel. Hola, Sagasti eta lan albeni. Ikiari ondo, aitzake. Ondo. Hai, txintxoin, Luis Mari, bengoa? Bai, nun? Zeran hori? Urtixen baroi? Apa ja, zeka txien nuke, Diru izaldo tarten. Bueno, ba, Josemak, bueno, adio, ikiari ondo izateta. Adio. Josemak, kabe, hau ikiari, Diru jagotxia, arro eta gantxia. Oso sakona ekonomia zeman diguten lehendabiziko lezio. Bueno, azken orduko bat iritsi zaigu Gibraltarretik. Badirudi bertako agintariek gaur bertan Gibraltarreko badian hormigoizko bloke gehiago botatzeko agindua eman dutela. Jakingo duzuenez, bloke horiek kaltegarriak dira bertan dabiltzan arrantzale Espainiarrentzat, sareak korapilatzen baizaizkie. Eta une honetan bertan gertatzen ari denaren berri izateko zuzeneko konexio bat omen dugu, ez dakit norekin izango den, pentsatzen dut Kanal Surreko kazetariren batekin edo izango dela. Buenas noches, ¿con quién hablamos? Hola, ¿qué hay? Buenas noches. Hola. A ver, hola, ¿qué hay? Hola, buenas noches. Nei euskera zine, beste ez tipite gente ditzen da. Barkatu, nortzaitugu. Ne, Jacinto Arrute, bueno, mundu guztik blokez izateziak. Egon pixkat, oain tokatzaiak eta. Eba, bloke! Jacinto, zertan zabiltza? Ikustezue, zertan nahiko nopa. Bloke botatzen, nahi enkargatu izan txegen. Hartzak daun gruek haundina, 5 egizata. Junei, Gibraltarra, hasi bloke botatzen, hortan nahinak, de 5 a 11. Beraz, zu zara hor Gibraltarko badian blokeak botatzen dabilena. 5-11, gero amaiketan Josemil etortzea releboa aitea. Egon pixkat, Ingles hosti jau. A ver, yo, here, te bloke, de Harry ja, hostia, hemen botako aldeten. Bai, zenitela guztiat, egon pixkat, Ahí va, bloke! A ver, Jacinto, bai. Inglesentzat aizea lanean, Gibraltarreko gobernuantzat? Ez, ni guen kargatuntzako hainok, gruaz jaso. Bazekiat, David etorri zala behin Idiazabalgo gruaz jasoko ofizina eta presupuesto homa prepatzeko esartzula, siniba hoi bazekiat, eta alaxe, haigetu. Jacinto, ze David? David Cameron, Inglaterrako gerentia. David Cameron, lehen ministro Britaniarra? Hoi ba, esan etena, ministroa, gerentia, opatzeuna behintzat. Egon pixkat, bloke! Hoxe, antza, gugin diau, ofertaik onena, bai? 10 bloketatik 11 debalde botatzea, oi kruaz usabiagak ezin dikolako ofertaikin. Bai, eta hola xebiltze gaitu ba, gurea bakin zer dan, I más D más I. Eta honekin egetuk nintxoen merkado irigitzen. Baina sekulako istiluak daude, Espainiako arrantzaleen eta Gibraltarko agintarien artean, nola moldatzen ari zarete hor tartean? Guk profesionalak gaituk, guk patzi zigunei, itxezi kaso. Bertsolari bezala, igual, nahi enkarratu izatea zer segi, euskitzen etxea hor zarautzen dauken adosatu hortan da botaiok. Lasai, hartu, jarriko ite, 5 tonenatako blokia, damba! Egon pixkat, oan guardazileak etorri zeizkiuk eta hemen, erdiz, harrik ez botatzeko inez. To! ¡Menemerita! ¡Che! A ver, Maroto, quítate el pare, que te voy a simprestinduar, luego no digas que no te he avisado, ¡Ahí va! ¡Bloque! ¡Yo! Honek baja hartukoik, pero por depresión de 5 toneladas. Aizu, zera, eta monuak irekin ite aldik lana? Zer mono? Sorbalda gaino hor, atzetik handatorkizun hori. ¡Mekauen dio! Hau emia, gaina, etxagote mono hostilla! Ambulatora, humarkoit, antitetanik hartzea! Zeizak, dai. Bueno, bai, ikusten dugu, Jacinto, lanpetuta zaudela. Orduan, segi lanean, eta eskerrik asko. ¡Mekauen dio, hostia! ¡Bloke! Iepai!
Jacinto, zuzenean Gibraltartik. Oraindik ez dik inundu. Ez, oraindik ordu bat gutxigo izaten dugu Kanarietan bezala, o nola asuntua, zegiat? Atletikentzat egun historikoa da gaurkoa, izan ere gaur jokatuko du lehendabiziko partida San Mames Barrian. Barria estek barria. Zaharrare ez duk ba? Ez dek San Mames. Besterik gabe? Beste IP, San Mames, alegia, bakarra. oraindik erabat bukatu gabe dagoen futbol zelai dotore horretan, lehendabiziko partida gaur jokatuko du Atletikek, eta ea aro berriari behar bezalako hasiera ematen dion, eta 3 puntuak lortzeaz gain ikuskizun dotorea ematen duen. Eta Realari dagokionez berriz, honek ere partida historikoa izango du, bihar Championseko partida jokatuko behitu Ukrainako Shakhtar Donetsk taldearen kontra anoetan bertan. Jon. Hala sedek, Xavier, bai, dudipare. Reala, Championsen duk, eta horrek sekulako ilusioa eragin di. Que lo vote Policía Nacional, Policía, vale. Gurekin da Andoni Garmendia, Carmen, behasaingo Txondorra Peñako kidea. Zer moduz, Carmen? Puta madre! A ver, Carmen, autobusa ikusteiat zeare bai, gasoinerare bai. Belintxon, autokares, belintxon! Baina, bihar izangoek partida, eta dagoeneko biden zaete? Ioko, ez gatxupa, gaina justu gain pasatzen ari gea... Beli, nundi gaitu pasatzen? Lasarte! Lasarte. Lasarte, horia! Carmen, Realaren partida bihar du. Zer egiten duzue, bezperan Lasarten? Bazekiu, Xavier, horregatik atzo arratsaldean behasanik atera ginean, guk normalian bidean parada teknikoa egiteizkiau, Tolosan eta geho adunan eta anoetan eta bideonan egeatu gatxau, baita andoan jenere. Nik uste txoferra ere totela izango dela. Zertarako hainbeste geldialdi, Carmen? Zertako izango ba, katxarro batzuk hartzeko! Zintzura bustitzeko eta zurrutieteko eta Txirriz Klas, herriko alternatiba! Txirriz Klas, herriko alternatiba! Bale, oraindik ondo engrasatuta ez dut ikusten, Dena den, ez duk egia izango. Behasaindik atzo abiatu eta oraindik Lasarten. Bai, Reala animatzeko ez darria bi hundu inbeharratzeok xamurtu, nola esango diatpa. Bestela gero ez darri noduluak eta poliposi, katulosi, bardulok eta hostiak guztioik ateatzen jo. Arpeina iso bat pixkatian, ETV1 ginain daukena, Zesatek! Vale, Bilboko Telebista, vale, nahiko iu, vale, a ver, hoi bai, Ukrainiako kabroia guentzako, opari batzuk ekarri izkiau, bai. Hori gustatzen zaidak, Carmen, oso keinu polita iruditzen zaidak, afizioen arteko elkartasuna sustatu beharrazagok. Zer prestatu duzu eurentzat, euskal produktu sortaren bat, edo? Haintxe esan dek, Xavier, euskal produktu sorta, azteko, Arnaldo liburua, Ukrainiako etxe guztitan derrior euki beharrekoa, best seller. Bai, gero... Arnaldoren liburua. Bai, gero hause ekarri diau. Atezateko postia. Jakiteko noiz atera organikoa eta txiki pardela noa bota eta kompost kolektibo. Errefusa. Frazion resto eta dana hemen botatzeko, Beste oparirik balduk Ukrainarrentzat, Carmen. Bai, importantena, urna. Urna? Bai, Ukrainian ere Bilduri botoa emateko eskubide konstituzionala zekate. Carmen, Bilduri Ukrainan? Bueno, Bildu, Bildu, Amaiur, sortu, nahi botu emateko. Nien aukortan sartu botua sakratuak. Ondo. Eskerrik asko, Carmen, eta bihar Realak garaipen handi bat lortu eta jauzi eder bat ematen duen. Eskerrik asko, zorte hon! Egina zaur! Que no vote Policía Nacional, Policía Nacional. Hauexek izan dira gaurko albisteak, onaino kontrako news!
Ze gidoilariri moztu beharrote diogu koskabilo bat. Zeba! Pentsatzen diat, pixuzko arrazoiren bat izango dela, gut denok horrela janztera behartzeko. Oaintxe esandek pixuzko arrazoiak zerek hemen. Kategorik atxereko, jantzitea! Kontu atzelaiz. Ez aldio ezer esan behar gazte honi. Zer esan behar ziotpa? Kontu atzelaiz, horrek Platonek ze, emateik sarotei, emateik. Zeba? Momentu emetxaren, holago kupelatxo. Kupela mazparenean etortzeiz, Sarotei ontan hol pikatetzizkien numet ikusi ze emate duen bestela. Ni guztua natxeo, holako gorputzak luzitu inberdia. Ni bai, eguneroteak niñuak Bueno, eta ze arrazoiren gatik behartu gaituk horrela janztera, plaza, hola, zer egin behar dugu? Espinin edo aerobik edo pilates edo... Ez da, esango dit, betigu. Metodo asko zerek, Xavier, pila bat, baina sarean, bila ibili naiz, sarean. Sarean. Bai, metodo berezi bat jarraitu duten pertsonak ikusi ditut, saren, bale? Eta bat bereziki, metodo bat bereziki. Gogor jotzen nahi dan metodo berritzaile iraultzailea. Begira. Resorta hori bat, Cabo Verde nengoek, baina tiba rusua omen da. Rusiaino iritsi da. Ni baino gehiago gori. Ni baino gehiago Kupela horrezen da, korre. Ni baino beto ere, bai. Enborra ez dela moitzen abeta. A ber, kontrako estarriko lagunok, ikusleok. Jantzi mailak eta jeiki sofatik, izterrak gogortuko ditugu. Txokolate, tableta, Kriston Pedro Maioa lortu. Gary Welt metodoa ematen duen irakaslea, hori da metodo hori, Gary Welt metodoa. Kusi, ez duez sasoian zeon, tipua rusua. Ba, Gary Welt metodoa ematen duen irakaslea aurkitu dugu, eta gaur, hemen, gurekin daukagu. Zuekin, Paulino! Hau ez du berrosierra. Usurbildarra. Aurkeztu, ire burua Usurbildarra, izena Paulino, uzkudunez. Uzkudun, Ibargoie Mitxelena. Ibargoie Mitxelena, zema kilo? Hijo inmigrante, esate. Oso zua. Bai, oso. Zunda lau kilo lau. Hainbeste bai, Oso zua. Hau da, Gary Zein behar Welt. digu, ze? Igozki jau, gaur zuei da horrena forma jarri. Forma jarri, Metodo Gary Welt. Paulino Gary Welt. Sondo. Da, gingozki jau, hartu hor, eta hiru ariketak eakotzuko eskitzuet, Hiru Ariketak bakarrik hasteko. Gero etxean egiteko modukoak. Erresak, Vale. Eta oso graziosoa. Lehen egunek behakin hitzeiten eta gaur hiru movimentu ikasiko izkiau. Bai. Dituk, tripabista, Trepabista. V, Bai, importantia V. V, tripabista eta besteak geneuka... Zirau. Zirau, hoxe ikasko zirau, Irakasle jauna. Lehen da bizi, eldu jo. Epa, gauz bat Jarri hemen, vale. A ber, bai, nola jarriko batxuk. Epa. Bueno. Kategoria. Bueno, hasiko gatzuk, aurrenako, gusten, nola zedian movimentu, bale? Bai. Venga, aurreneko jau, tripabista. Tripabista, entzun. Musika. Xavier, portatia. Movimiento, txaka. Ale. Bea. Pa, ha. Horrela. Berri zingo jau, venga. Pa, ha. Venga, oain azken, ja. Pa, ha. Oso dago. Berri zizten nahingo dugu. Pa, ha. Oso dago, tripabista, oain ondo ingo da, venga. Venga, ekipo. Zubi, ba. Venga, eutzi. Erki, oso ondo. Oain arraskena bat zingo da, pizka pilotzen azteko, bai. Barri horrela, hartu goitikan. Venga, berriz. Erki, oso ondo. Beste bat. Guain ingo jau, V, baino. Ubi goldeu ba. Venga, Andrea V. Tipo. Bat. Epe. Bi.
Hiru! Oso ondo! Utzo! Eta guain, nire metodoa. Jerry, zira ona, bega! Eutzi! Eta nola, erakutsi zu lehenengo, bestela. Hago miliardio, bega! Asi. Azkar, Bestea! Nundi atera duzu. Beste behin! Venga, ba, Zira miliardio, bega! va. Gabe, txak! Vale. Dutxara egon behar dira. Bai. Eta hori izta bakarra, oso zaila izango duzu, lasai. Vale. Izastero? Astero? Astien behin, no sé, torriko. No, Euren ez torriko, Nola nahi zuzua jartzia, forman. Apai? Forma, ze forma hartuko da, borra bila. Gari guen neto gorroik, Forma Nire Hau ikuste deskuidu txiki badek, Deskuido txiki bat. Txiki. Torrean, Paulino, etxen, gure Facebooken, irubebikoitza, facebook.com kontrako estarrian, gaur Paulinokin ikasitugun hiru mugimentuak, zirauna eta tripabista, horiek ikusgai izango dituzue, orduan, bai gu eta bai zuek forman jarriko zeate. Gerri buelt eta berriz ere erakustaldi egin behar dugu. Venga, oze! Izarongi! Apa, oso ondo,